Egunon, denori eskerrik asko gantzatik ikusgarri batena koherentzia, ezta? Haundi iruditzen zen. Egin esan beharreko kontatu behar duzuena horretarako, ezta? Zendik proposatzen duzuena hausnarketa txiki bat, ezta? Sarrera moduan, gaiari buruz, hausnarketa txiki bat, ez nahiz zartuko infinitasunaren aldartea aplikatuan. Aplikazio pedagogiko eta bilatikoan. Hori ondoren mailanerak egin du. Egia da, eka izentarra, bere aldetxoa kartena egin duen ez da. Sekuentziaren batiko diseinuan, eta espresuki edo bereziki modernizazio makroprozesu historikoaren eta kooperatiba egintza modernoaren artean loturak egin. Baina, oraingoan ez dizuet hortaz itzen. Ekintzaretza sustatzaren inguruan, hausnarketa horretarragoak partekatu bidez egin. Baina, polentzia bat baino apunte soilatzeko. Gutxi gora bera, bi ideien bueltan jardungo dut. Lehenengoa, azpimarra gugan jartzen du, gugan, sujeto hongan, aktore hongan, eta bigarrenak kanpoan. Erakunde, egitura sozioekonomiko eta publikoan. Hasteko, tituloari erreparatu nahi diot, ekintzailetasuna eta balio kooperatiboak. Normalean, biak bereiztuta ulertu izan ditugu, eta hau ez da nik diodan zerbait, bezik eta Global Entrepreneurship Monitor edo nazioarteko lan erakundeak esan aduen zerbait da, ezta? Batetik dauzkagu ekintzailetasuna, ekimena, ekintza, akzioa, incluso abentura, ezta? Eta bestetik dauzkagu balioak, izan balio individualistak, ez ere gainetik lehiakortasuna sustatzen dutenak, edo izan balio solidariagoak. Egia da, proiektu honek kokapen modula, kultura kooperatiboa hartzen duela ardatz bezala, ezta? Eta zentzu horretan, aspaldi Milton Friedmanek esan zuena enpresa batek, gizarte erantzukizun bakarra, enpresa horrek irabaziak handitzea dela, egia esan pixkat urrun gelditzen da. Hemen lanbiden ikuspegitik. Kapitalismoaren espirituaz hitz egin den bezala, esan genezake dihardugula kooperatibismoaren espirituaz gehiago, ezta? Baina, edozein modutan, ekintza eta balioak norabide berdinean kokatzen badira, edo kokatu nahi badira ere, batak bestea indartuz, balio jakin batzuek ekintza mota bat bultzatuz, biak oso plano ezberdinean kokatu izan dira. Eta ildo horretatik, aipatzen dena zera da, balioen eta jarreren errefortzua egin behar dela. Eta berau jarraituan, jarraikortasunez egin behar dela. Balio kooperatiboak sustatu behar direla ekintzailetasuna bera aktibatzeko. Eta enpresak eta lanpostuak sortzeko lurraldeari atxikita, tokiko garapena eta patrimonio komunak demagun oinarri bezala hartuta. Beraz, inork ez du zalantzan jartzen jarrerak eta balioak gako direla ekiteko orduan. Prestakuntza akademikoaren, errentamaiaren, kapital sozioekonomikoaren eta inguruneak eskaintzen dituen aukera objektiboen alboan. Bai munduko eta bai Euskal Herriko ekimen arrakastatsu batzuen begiratu bat ematea nahikoa da konturatzeko haietako askok ez zituztela aparteko faktoreak beraien alde izan. Eta hala ere, gaur egun erreferente direla enpresa munduan eta baita balio pertsonalei, balio profesionalei eta balio komunitarioei dagokienean. Hortaz, ekintzaile belaunaldi berriak sustatu eta aurrera bideak eman nahi den edozein ekintza edo politikak
ezinbestekoa du jarreran eragitea. Baina, eta hau esan da, badirudi lehenengo datozela balioak eta jarrerak eta ondoren ekintza. Ekosistema bat elikatzeko balio dutela balioek, ekimen praktikoari zentzua emateko, ura gidatzeko, baina nolabait esatearren balioek ekintzari estalpea edo estaltzia emango balio bezala, baina beste tempus bat izango balio bezala. Maizegi esaten da, balioen temporalitate historikoa ez dela ekintzarena, eventuena, akzioarena. Balioek horren bai, denboraren orratzetatik at dagoen berezko instantzia bat osatuko baliote bezala. Eta balioak sozializazioaren bitartez inkorporatzen dituguna. Lehen sozializazioan edo bigarren edo ondorengo sozializazioa prozesuan. Hori bai, ikuspegi horri kontrajarriz, askoz eta arraroagoa da balioak eta ekintza elkarrekin artikulatzea.